Haupa, ni Beñat García Salcedo naz, 30 urte deko daz, eta Zaratamokoa naz. Zaldiekaz ekintzak eskaini guri zindu daz, eta hortik urten da Arati Galapan, ez? Arati gure nekazaletzen izena da, eta Arati Galapan imeni dutzugu gure zaldi elkarteari. Hemen Arati Galapanen iten dugune da apurbet zaldien ekintzak aurrera eroan, baina ez dugu gure ipika egiten daurien antzean. Guk saiatuten garen egiten iziten da apurbet zaldie benetan transmititan dauena jendeari erakutsi. Hemen gure auzoa akabo egiten da, Zaratamoko auzotako Almariaga gurea hemen akabo egiten da, eta hemetik aurrera dana basoa danez, saiatuten gara naturak dekon indarragaz eta gure zaldiek emoten daurien maitasunegaz, moduen batean, deskonektetan, egunean iten dugu zen ekintzak eta agobio egiten duzko esan ekintzetatik urtetan. Arati Galapan sortu aurretik, nik azkenean beti argi eukin duten gauza bat izinde jende artean ibili gure hotela eta jendeari lagundu. Eta nire lehenengoko pausuek Arrigorriako residentzien inindu zen, pertsona nausiekaz, gero urratz bat aurrera eman guri ninduen, eta ikasketak aurrera atarata akabo ninduen Bizkaiko Federazio, Kirologituko Federazioan, 4 urtez beharrinez, eta hor ikusi nuen, etzera beharrekarri gunen indule, zaldiek eta animaliek eukinde, azkenean ekinoterapiako titulazioak atarata, moduen baten, rehabilitazio eta bai fisiko eta psikologikoa eskaini ninduletzean ikusi nauen, eta forma emoten hasi nintzen, eta ointxe hemen gauz. Jenteari aldik eta gehien lagundu aliziteko. Beste alde batetik, enpresa hasi gindun lehen urtean martxan, beti segurtasun puntu hori faltan deko zule ez, gauzakarri bat deko zuzbe, guk eskindun jakin ondo zelan erantzungo zauen jendeak, gure proposamenari, eta egi esan, gainera gero COVID etorri zen, eta pandemiegaz guri inderrak kendu barik, inderra mondozkuntza hartu dago esatea, guri azkenean ikusi ginduen, jenteat biletan zagoena hori zela, natura, biletan zagoela purue liberazioa, eta guk justo eskaini gure gindune hori zen, lasaitasun puntu ben, non moduen baten gure estresetik urtetan ginen, eta horrek inderra asko emondotze gure zaldi ekintzeri, eta guri ezagutaraztera emotean puntu hori. Bakarrik hemen eskerrak emon aldo daz amari aiteri eta euren atzetik amama aitite bebai esan urratz bat zerbitzuri eskerrak emon gure dutze dela. Galdakaoko ostalaritza eskolatik Susana Perezen partetik sartu nintzen eta bereri esker jendeak guri ikustea gauza handia da eta eskerrak emon gure dut. Eta bukatuteko, eskerrak emon, teknika, urratz bat eta lakaisari hau posible izitea.